Maxi Etxaburu naz, Ondarrutarana, eta dantzaz konpainia neona 3 urte, ondala 3 urtetik, eta bide barri bat azten da, hemendik aurrea. Bat, euran partetik, esaten zelan audizinei pribatu bat egin algo neuken, eta azte bete aurretik abizazten nahi baneman juteko audizinei pribatu etxea. Eta, junitxan ez dut asko ezautzen bez, YouTubeen ikusi den bideu, Alizia kontaztan ze, dantza kontemporaneo garaikiri etxen daren konpainisa bat ala, eta gitxi-gitxia. Orduan, ala aventura eta audizio egin ebanin, pribau, hori, inguinan neu eta beste mutil bat, eta bixo barrure. Eta, ez da. Eta pozik eta bizka nervioso ze topako tenan, ze jente, eta bat ez bedana diferente izango lako, eta ez da lako izango igual erreza lehenoko egitan, baina pozik eta gogoaz esperientzia barrixe hartzeko. Dantzazeko esperientzia izan audizinei baten bitxartez, eta audizinei bertan bai esku jaso nebanin, oso guztua sartu nintzen hemen, eta urtez urte juna jente barrixe ezautzen, hizkuntza barrixak ikasten, eta bai pertsonalmente eta bai dantza mundume bai neure buru gerua eta goragoa ikusten. Lehenengo asko baloratu dutena izan da eskolatik urten ebanela eta 3 urte gerua urteten dutela mundu profesionalea, baina asko aldatute. Bai hemen eta bai gorputzin be bai. Eta gero hortik Adrianak emozkun apoio guzti eta beran esperientzia guzti gehoaz konpartiu rau, orduan horrek emotetzun zubidoi ez. Eta beste alde batetik ezauturoten jente guzti, 3 urtin jundi zenak eta bai etorri izenape. Eta gero beste jenti handik, bakotxa handik zeo zehartzezu beti, honek hau, besti, eta dana, danan mezkla baten eta dana ondo, dana ona, esperientzia ona. Danontakiago, azieri eukira benak amaieri eukibira bela, orduan usira amaieri eta mendik aurrea neure bizitzi beste leko baten nengot.